Taupada markagailua bihotz erritmoa kontrolatzen duen gailu bat da. Eta aldizka behar bezala funtzionatzen duen berrikusi behar da. Horretarako, transmisore modelo hau erabiliko dugu. Hasteko, transmisorea entxufatu behar dugu. Bakarrik piztuko da. Eta Medtronic hitza eta behealdean puntu batzuk agertuko dira pantailan. Lehenik eta behin, transmisorea kargatuko dugu 12 orduz, gutxi gora bera. Kargatu ondoren, transmisioa egin dezakegu. Transmisoreak korronte elektrikora entxufatuta egon behar du prozesu osoan zehar. Pazienteak transmisorearen ondoan eserita egon behar du. Transmisorea oso intuitiboa da, eta pantailan agertzen diren irudiei jarraitu besterik ez da egin behar. Pantaila itzalita egongo da. Ez da ukipen pantaila bat. Pizteko botoi biribila sakatu behar dugu. Pantailan gezi zuri bat agertuko da. Botoi hori berriro sakatu eta transmisioa egiten hasi algara. Jarraian, pantailan beste ohar bat agertuko da. Telefono itxurako gailua altxatu behar dugula adierazteko. Ondoren, irudi hau agertuko da. Telefono itxurako gailua pazientearen taupada markagailuaren gainean jartzeko. Arroparen gainean ipin dezakegu. Transmisorea taupada markagailuarekin kontaktuan jartzen denean, argi berde bat pizten da telefono itxurako gailuan, eta horrek adierazten du datuak biltzen hasi dela. Hori da urratsik garrantzitsuena, eta 2 minutu baino gehiago iraun dezake. Gailua taupada markagailuaren gainean eduki behar da denbora horretan guztian. Pazienteak oso geldi egon behar du. Izan ere, transmisorea bere taupada markagailuaren datuak jasotzen ari da. Pantailan laukizuzen hau agertuko da, eta berdez betetzen joango da transmisioa amaitu arte. Urrats hori amaitzean, txistu hotz bat entzungo da. Eta irudia berriro aldatuko da pantailan. Telefono itxurako gailua eskegitzeko adieraziz. Jarraian, pantaila hau agertuko da. Transmisore bat eta ordenagailu baten irudiak. Horrek adierazten digu datuak ospitaleko ordenagailura bidaltzen ari direla. Eta berriro itxaron behar dugu laukizuzena berdea izan arte. Gero, transmisoreak txistu hotza egingo du berriro. Eta zirkulu baten barruan tik berdea hau agertuko da. Ondoren, tik bera agertuko da tamaina txikian. Transmisioa egin den datarekin batera. Transmisioa amaitu da. Eta jarraian, transmisorea entxufatuta utzi behar dugu beste 12 orduz. Denbora hori igarota, deskonektatu egingo dugu eta kutxan gordeko dugu. Etxean, taupada markagailua behar bezala berrikusiz gero, etorkizunean ospitalera egin beharreko bizitak saihestuko dira. Eta horrela, zure bizi kalitatea hobea izango da.